egunon eta eskarrik asko etorri zaten hoi, gualdi honekin gaina are eskerra hondikoa. Tashi dele da egunon xerpaz, tashi dele. Gipuzkoako foru aldundiak gaur aurkezten duen proiektua babestea erabaki du, izan ere proiektu xalo batetik abiatuta euskararen inguruan sare sendoa sortzea lortu duelako. Auzolanean gaina. Eta zergatik esaten dut auzolanean, ba, hemengo mailen dauden kide hauek adierazten dutelako auzolanean egin behar degula. Nere ezkerretara Estibaliz Alkorta dago, Eusko Jaurlaritzako euskara sustatzeko zuzendaria. Nere eskubita bazterrean hor Inigo Market, Orona Fundazioaren garapen zuzendaria, eta esan behar da, Oñatiko udalarekin eta Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera, Orona Fundazioak laguntza berezia emango dula irailaren 16an egingo den kontzerturako. Oharrean azaltzen da hori dana. Eta hemen ezkerrean, Felipe Uriarte mendizalea, eta gaztego zaretenok agian ez dezue datu hori izango, baina Felipe Uriarte izan zen 1964an, Everestera Euskal Espedizio, aurreneko Euskal Espedizioa sustatzaile eta kide ere bai Felipe Uriarte, oseak historiako izen bat Felipe Uriarte. Eta gero daude Enaitz Ibarguren eta Maili Oiagarai, espedizio kide gazte bi. 15 gazte jungo die eta horietako bi ekarri ditugu beraien hitzek ere entzuteko. Eta besterik gabe, Estibaliz Alkortari emango diot hitze. Euskarrik asko. Eta egun on guztioi, tashi dele, noin xikaziet. Jaurlaritzatik esan, ba, gutzako, konbentzituta gaudela, ba, mugak ez dira inoiz oztopo handi zine izan euskararen zat. Hori jakin badakite bedasoan, Baztanen edo Aezkoan, Islandian, Ternuan edo Ego Amerikan ere, jakin zuten ara heldu baitzen euskara itsasoz garai ezberdinetan. Oxigena euskarari 6.000 metrotan ere, proiektuak munduko mendikaterik altuenetara eramango du euskara. Tximist espedizioaren garaitik ona, hainbat mendizalek egin izan duten bezala. Ez dugu mugarik nahi euskararentzat. Pirinuen aldebietan bizi-bizirik nahi dugu euskara, baita asko zurrutiago ere. Euskara bizi-bizirik nahi dugu unibertsitatean, esparru sozioekonomikoan, kultura adierazpenetan, aisialdian, jaigiroan, kirol jardunean eta mendian. Hori da Eusko Jaurlaritzaren helburutako bat, euskararen erabilerarako eremuak irabazten jarraitzea. Hortik sortu zen euskaraldia, ate joka daukaguna, eta filosofia bera ikusten dugu Felipe Uriartek ekarri digun proiektu honen atzean. Euskararen munduan gabiltzanok, erabilera jarri dugu jomugan azken urteotan. Eta proiektu honek ere erabileran jarri du arreta. Erabilera kirolari eta aisialdiari lotuta, mendian eta modurik naturalenean. Ekimen honek euskara gozamenarekin lotzen du, eta hala behar du, oso importantea delako hizkuntza bizipen positiboekin lotzea. Azkenik, proiektu honek gazteengan jarri du arreta. Belaunaldi gazteak dira, euskara proportzio handiagoan ezagutzen dutenak, eta baita ere gehien erabiltzen dutenak. Aurrak, lehenengo eta gero gazteak. Gauden urraldean, Gipuzkoan, azken kale neurketaren arabera, euskararen erabilera gazten artean bikoiztu eginda azken 30 hamarkadotan, eta aurren artekoa 12 puntu igo da. Hala ere, aurrerapenak aurrerapen, euskararen osasuna ez da oraindik hemen gauden guztiok nahi genukena. Globalizazio garai hauetan ez dira gutxi aurrean izango dituen oztopoak, batez ere euskararen lurraldetako inguru batzuetan. Horregatik oso importantea da denon artean lan egitea, euskarari bultzada ematen jarraitzeko, eta proiektu honek dion bezala euskarari oxigenoa ematen jarraitzeko. Eskarrik asko Estibaliz, eta orain Inigo Market Orona Fundazioaren zuzendariari emango diotitza, garapen zuzendariari. Eskarrik asko Garbine. Bueno, nik labur itzengo dut, baina nik uste dut oinarrizko esplikazio behar dela, ba, ulertzeko
zergatik Orona eta Orona Fundazioa inplikatu egiten da olako proiektu batean, ez da? Bueno, eta iazeteko esplikatzea ez da zaila. Era bat, bat dator proiektu honen asmoan gure helbururekin. Gainera, Orona Fundazioa lan egiteko modua ez da arrunta, gu ez gara jaio bakarrik nolabait esateko dirua banatzeko, baizik eta gure lan egiteko modua da inguruko eragileekin proiektua garatzea, ez? Orduan, kasu honetan, biltzen dira zenbait osagai, era bat interesgarria gure helburuentzat, eta osagai hoe dira musika, gazteak eta euskera. Eta gainera, hau dana, mendiko balorekin bilduta, ez? Guk badauzkagu lan hildo batzuk, esan dezakegu lan hildo nahiko finkatuak, horietako batzuk dira kultura musikala garatzea, arlo akademikoan gazteekin ekimen asko dauzkagu, noski euskararen erabilaren normaltasun oso saiatzen gera egunerokotasunean euskararen erabilia daukienez. Azken finean bilatzen duguna da gure gizartearen azkundea olako proiektuan parte hartzen, eta baloreak euskera eta gazteak, mendiko baloreak euskera eta gaztean ikusti dira osagai, izugarri politak. Eta horregatik inplikatu gea, Oñatiko kontzertuaren antolakuntzan, eta ikusiko dugu etorkizunean ere jarraitu dezakegun proiektu honi laguntzen. Hori da nire partetik dana, mila esker. Eskerrik asko Inigo, eta besterik gabe, Felipe Uriarte, zurea da hitza. Mila esker Gabine, eta ni pixkate ekimen ataz hitz egin nahi nuke zehaz. Mehaz, eskerrik asko naiz, Oxigeno euskarari 6.000 metroen ere, ematen du kontrasana, Oxigeno gutxi dagoen tokira, eta goaz Oxigeno euskarari ematia. Baina, ondo dakigu eta ez dik ondo osan du, ez dik alkortak oso ondo esan du, nolako beharra ditu gure euskara, ez da. Honekin, jende gaztera emango du Himalaiara, eta euskara beraiekin Himalaiara emango dugu. Eta era berean, gazteak, ari die, lan egiten Himalaiarako espedizio prestatzen, beti euskaraz. Orduan, irutzen zaigu, eta ideia hori zen, nahi genion eman gaztei tresna eraginkor bat, gauza, garrantzitsu bat, potolo bat, antolatzeko. Noa eta urrunera, Himalaiara, eta hori dira euskaraz. Eta iruditzen zaigu, ikusten duela, tresna hori izatea, ikusten duela inxusen euskararen hizkuntzaren erabileari. Kasu honetan, hizkuntza erabiltzen ari die, eta zerbait handi egiteko, zerbait politi egiteko, zerbait ederra egiteko, eta gizarteari gauza ederra hori luzatzeko. Zeren, Himalaia dagoaz, 12 gazte Euskal Herri osokoak, 4 gipuzkoi, 2 bizkaitar, barkatu, 2 arabatar, bizkaitar bat, napar bi, eta iparraldeko 3. Eta orduan, denok zea, batera anbilduko geha, 10 xerpa gaztekin, adina berberakoak, eta deno batera ingo dugu, ibilaldi luze bat Everestin inguruan Kumbu eskualdean. Eta hori dena, pensatzazue, han gure taldetxua euskeraz arituko dela, eta han bertan beste hizkuntza hegemonikoak bertan egongo diela. Alemaniarrak, Estatu Batuarrak, inglesez hitz egiten, japoniarrak, eta haien artean gure hizkuntza xumea txiki hori ere Himalaian izango da. Hau da pixka bat funtsen ideia. Baita ere, noski, prestatzeko espedizioa diru laguntza behar izan dugu, hainbeste erakunde eta enpresak implikazioa, eta horrekin lortu dugu nola baiteko, adigia lortzen, behintzat asma horrekin gailtza, euskara ingurun, zaretze lan bat egitea, ez da. Eta hortan gabiltza,
abiatu barte. Oraindik aurrekontua betetzeko puska batzu falta zaizkigu. Hortikanen dator ba irailak 16an kontzertu bat antolatzea ba azken diru puskak biltzeko. Ibilaldia ez dut bakarrik esan luzea dela Everest inguruan eta 6000ko bi saietuko dugula. Lanera goaz, mendien ibiltzea bagoaz, enaiz, baina baita ere lanera. Adostu dugu ETB-kin materiala, bideo materiala ekarriko dugula saio bi osatzeko, hortako Mikel Fernandez Berez Iartua bideogilea eta mendizalea taldean dator, bideo egiteko, argazki egiteko, guk denok ere argazki ekingo ditugu, eta bideoan lagunduko dugu, orduan lanera goaz, bideo egitea. Ez bakarri bideo egitea, nahi dugu tasi dele baitere. Hau da, nahi dugu materiala ekarri, xerpa, euskera, iztegi bat, bueltan egiteko. Hortako grabatzeok ingo ditugu, grabaketak ingo ditugu, hainbat hitzak, bere nola baite fonetikoki geho euskera era itzultzeko, eta hoi da, izango dugun, bigarren lan interesgarria. Iztegi, euskera xerpa bat egitea. Eta gutxi gura bera, hau da dena, esan aurrekontua handia dela, proiektua handia da, jende asko goaz, hemendikanen 17 lagun jungo gea, hau da 12 gazte, neska mutikoak, bideogilea Mikel Fernandez Berez Iartua, gidari, mendigideri bi, Julen Reketa laudiotarra eta ni neuk, eta laguntzaile bi, Jan Marten Oiagarai, eta Fernando Maiztegi. Denun artean, han lanera goaz. Orduan, alako atalde hondiako, presupuesto ere hondia da, 80.000 euro, azken txosak biltzen ari gea, eta pensatzen dugu, ba, kontzertu honekin, beste puskatxo bat lortuko dugula, eta batez ere, ba, kalian plazaratuko dugula, ekimena honen helburuak eta helburu ekimena honen egoera. Eta ba, nire aldetik besteik ez, bakarri ba, bai Enaiz eta Mairi eskatu bere nola sentitzen die momentu hontan eta zer die pensatzen espedizionen aurrian. Bueno, agian bukatzeko barkatu kontzertua iraila 16an, oinetin, atxaldeko 7etan. Domeka da, eguna proposa egualdiak lagun izan dezkeo Urbian, buelta bat emateko Urbiako fondan, Baskariara botatzeko, eta geho atxalden, oinetin buelta bat emateko, eta eguna borobiltzeko agurreko kontzertura juteko. Kontzertua, Maji, zentzu die, kontzertun, badakizu ongi, kontzertu zentzuk eman behar dute? El Incarnatus Orkestak, zuzendaria Miguel Zeberio izango dela. Hoi da. Oñatiko Ganbara Abesbatza, zuzendaria Aitor Biain, eta gero abeslariak Maider, Naia Robles, Peti, Niko Etxar, eta Mikel Urdangarin. Eta horren dana orkestle izango da Peio Zabala. Orduan kartela politia dugu, ikusten duzue, eta, bueno, dena konbidatuta zaudete, ara juteko. Eta Enaiz, nola ikusten duzu, asmoa? Urduri, gogokin juteko? Bai, gogokin. Gogoa zertako? Bai, malara joateko. Eta han bertan xerpak ezagutzeko eta bi hizkuntzak Elkarri egin jartzeko? Xerpa ikasteko asmoa duzu? Bai. Ikasi behar dugu, eh? Bai. Xerpa pixkate egongo geha, eta egunero xerpa gazteak eta hemengo gazteak. Eta egunero elkarrekin ibili, gozaldu, bazkaldu eta jan. Eta hor itzeingo dugu. Itzeingo du inglesez, izango da nola baite izkuntza denun artekoa, baina guk xerpa izkuntza pixko bat ikasi beharko dugu, hainbatiz, eta beharik euskeraz. Eta gian gozaltzea guten garenean, esango dugu, beraiek esan behar gute, Enaiz, gozadia, eta gozartzea joango gara denak.
Eta gero, zu zaudela etxe bat esartzen zea, ez duzu zango egunon, zango zu taxi dele. Eta agur esaten duzu nian, emakume bati, etxeko andre bati, esango duzu, tin la jalu, urrengo arte, tin la jalu. Eta gauzaiek ikasi berko duzu, maile. Eta izango da, sortuko dugu hizkuntza politia bat, berria, inglesa, xerpa, eta euskara. Gauza derra, zibiz nahi zu maile. Nola zaude, espedizioen aurrean? Urduri. Oiz, amarrun, nik unuzkeo txingurrik egokiko nitula tripan. Zuek nola zaudete, hori izan nire galdera. Maile? Ba, alde batetik joateko gogoekin, baina beste aldetik, ba, urduri, igual, ez du... Kapaz izango zaren, enbeste egiteko ez da? Ni enitzeke izango, nik ez dauke dudaik. Ba, ni barkatuko edazu garbine, baina kapaz izango zinen, zeren han gozo ibiltzen geha, poliki, goizeko zazpietan ja ibiltzen gaude, goizeko amarretakoa eiteko gelditzen geha lotx aterpe eder batian, tenodorekin iten dugu amarretakoa, gero beste hiru ordu ibili, eta hiruretako bukatu dugu jardunaldia, eta pixka garbitu, dutxarik, sarri ez die izaten, pixka garbitu, eta ja, afarira etxoitea, ba, hainbat gauzak egiten. Aina, eta prestaketan bat edo entrenamendu saioko edo rodaje edo egiten aizeate? Bai, orain arte mendian ibili gara adibidez, Pirineoetan asteat pasa dugu, eta han Pirineoetako mendi handienetakoak igoitu bat dibidez, Aneto, Poset eta Perdigiro. Eta hortan. Eta ze moz? Ongi. Maile ze moz han, Pirineoetan? Onda. Bai, egualdi edarra izan ginen, eta politeta zen, bai. Bai. Bueno, ba... Eskarrik asko, Felipe, Enaitz eta Maili, eta Jaurlaritzako zuzendari Estibaliz Alkortak esan duen bezala, eta Euskaraldiaren urte honetan gainera esan du, Euskaraldia degula, eta irutzen zaigu ekarpen oso polite egin dezakela proiektu honek, Euskararen erabilera sendotzeko. Indarra behar da, eta indarra zenek dauke, gaztek ez palima daukete indarrik ez dakizien daudake, norun. Gazte daukate indarra mendik igotzeko eta euskarari bultzada emateko, eta horregatik esker mila animatu zeaten gazte hori. Eta etorri ez dienei hori esan, hori esan. Hori da. Eta galderaik edo balima dago, edo ba, mentxin bukatzen da, eta bueltan elkar ikusiko dugu. Hori da. Bueltan eta handikan ere gu berria bialduko ditugu, bideo WhatsAppak euskara bultzatzen, euskaraldiari bultzatzen, eta hasi que... Tashidele, saludos pa.